Bullying kasu larriek. Kasu larrietan, hor detekta behar da, eozein gaztek daken indarguni eta holgunie. Alegia, zer da fallatzen eta ze habilidade sozialik ditu eski, eta zein di indargunik edo zer da funtzionaguna. Eta bati bat, bigarrengo aspekto hau detekta behar da. Eta, askotan, jotze du beti ikastola eta eskolatiken eitegen egitasmota, baina ikuspegi sistemiko batetik eta gizarte departamentu eta interbentzio familiarretiken lanit ez badeu, kale ezitzaileek eta ludotekako monitoriekin lanit ez badeu, eta behoiek konsulta prebautiken familiko baloriek eta inteligentzia emozionala lantzez baitugu, munduko eskola honenak eta egitasmo honenak ez du ematen. Danan arteko lanketa berko litzeke kasu larrietan. Eta bati bat, zer da funtzionatzeuna? Osea, noiz egon da ondo launekin, ze habilidade sozial dake gaindituna. Bakarra baldimare, igual pizti izatea hori orokortzie eta hortik hastie. Porque geizki zer da hon eta zerrek ez duen funtzionatzen gehiago dakigu. Bestie diagnostikatzea zaila, indarguniek eta habilidade sozial potentziala.